Gaia zertxobait nazioarteratzea eta ikustea bereziki Ipar Irlandan zerrenolako esperientzia garatu zen. Kontuan izan behar da Hego Euskal Herrirako eta Euskal Herri osorako Irlandako bake prozesua maiz eredugarri bezala aurkeztu izan dela. 1998an Stormonteko akordioak eta ondoren Ostiral Sanduko akordioak ahalbidetu egin zuten aurrea pauso batzuk ematea, negoziaketak hildo politikoa jarraitu zuten alde batetik, ikusi zen ere erakunde armatuen artean eta gobernu irlandes eta erresuma batuken artean hor ere negoziaketak egon zirela gatazkaren ondorioen inguruan eta aurrea pausoak ere izan ziren justizia transizionalaren aldetik, ez? Baina, eta hori da gero ez dut gehiago aipatuko, ikusi da ere beste gabezia batzuk ere bazeudela. Orduan, oso azkar esan da, aurkeztuko dizuet hurrengo hizlaria eta baita ere berak aurkeztuko duen gaia. Izenburua da justizia erreparatzailea eta abizkidetzea Ipar Irlandan iraganaren kontakizuna bakegintzako tresna gisa. Eta gai hau aurkeztuko diguna da Amaia Alvarez, kazetaritzan lizentziatua, justizia transizionalean eta giza eskubideetan doktorea Ulsterreko Unibertsitatean. Orduan, helburua da 20 minutuko aurkezpen bat egitea eta ondoren 10 minutu edukitzeko eztabaidarako eta trukaketarako. Eskerrik asko. Arratsalde on guztioi. Nik Irlandari buruz hitz eginen dut, ez Euskal Herriari buruz, baina neurri batean Euskal Herriari buruz ere bai. Irlandari buruz hitz eginen dut Euskal Herriarekiko konparaketa edo eginez. Justizia transizionalari buruz ere hitz eginen dut, hor titulan jartzen du erreparatzailea, baina justizia transizionalari buruz hitz eginen dut oro har, pixka bat teoria ere sartuko dut, baina esan didatenez 20 minutu ditut bakarrik hitz egiteko, orduan dena asko labur bilduko dut. Ni orain dela 6 urte, Belfastera joan nintzen, 6 urte eman ditutan, eta joan nintzenean ispiluaren ideia honekin joan nintzen, ez? Guztik esan duen moduan, Irlandara askotan begiratu izan dugu Euskal Herritik, zer ikasi dezakegun edo zer ikasi ez dezakegun ikasteko, eta arroi horrekin joan nintzen Irlandara ere bai. Bertan 6 urte egon eta gero, ikusi dut alde asko daudela, Irlanda eta Euskal Herriaren artean, ez dakit hemendik zenbatek bizitatu duzue Belfast, Irlandako iparraldea, ziur asko badago, egonen dira pertsona batzuk hemen Belfasten egon direnak, zuek ere ikusiko zenuten egoerak oso ezberdinak direla. Orduan, ispilu hori berrikusteko helburuarekin egin dut tesia eta gaur ere horri buruz hitz egin nahi dut. Hori da nire helburua, ispilu hori nolabait berrikustea. Irlandari buruz ez dakit zenbat dakizuen, baina hemen badituzue data batzuk ez dute Irlandako gatazkari buruzko testuingurua emanen, baina, ez dakitzen punturaino jakinen duzuen, baina, gatazka modernoa edo Irlandako iparraldean garatu zen, 1976an hasi zela edo argudiatzen dute batzuek, honen inguruan ere, desadostasun handia dago, batzuk 8 urte atzera jotzen dute gatazkaren hasiera zehazteko. Gero, enfrentamentua edo konfrontazioa armatua izan zen alde batetik errepublikanoen eta loyalisten artean. Loyalistek defendatzen zuten Irlandako iparraldea erresuma batuko zati bat izatea, errepublikanoek aldiz defendatzen zuten eta dute Irlanda bateratu bat, eta gero Britainiako estatua 3. aktore bezala, ez? Orduan horiek dira 3 aktoreak gatazkan. 1984 urtean lehendabiziko suetenak, hainbat egon ziren, baina importanteenak gertatu ziren orduan, eta bakeituna 1988an sinatu zuten. Bakeituna sinatu zuten Britainia handiko gobernuko ordezkariek eta Irlandako ordezkariek ere bai, eta Irlandako iparraldeko 5 alderdiek. Gaur egun gobernuan dagoen alderdi unionistak, DUPik, ez zuen akordioa sinatu. Orduan, harrezkero,
gauzak asko aldatu dira, gorabehera asko izan dituzte, eta horrek ikusten duzuen moduan 11.000 akordio sinatu behar izan dituzte bake prozesua egonkortzeko. Orduan ez zen erabat gatazka konpondu, 1998an, baizik eta eraldatu egin zuten. Orduan arrezkero, akordio asko sinatu behar izan dituzte. 2014ko akordio hori arte, akordio guztiek, barneratu zituzten neurriak izan ziren bakegintzaren inguruan. Bakeitunak batez ere barneratu zituen bakearen aldeko neurriak, eta arrezkero aurrerapaso asko eman dituzte bakegintzan, baina justiziaren aldetik aurrerapaso gutxiago eman dituzte, nolabait. Orduan, justiziaren arloan, orain hitz egin dut horri buruz pixka bat gehiago, baina 2014 urtean sinatu zuten akordio bat justiziaren edo iraganaren inguruan. Akordio hori ez dute martxan jarri, horregatik 2015an beste akordio bat sinatu zuten 2014ko akordioa implementatzeko, akordio pila bat daude Irlandan, ikusten duzuenez, eta oraindik ere ez dituzten neurriak adostu, orduan negoziatzen jarraitzen dute. Orduan, atzera botako dut pixka bat, Irlandarekiko ispilua Euskal Herrian, ez dakit noiz hasi zen gertatzen edo, baina orain dela urte asko. Askotan begiratu izan dugu Irlandara, lehen esan dudan moduan, berdintasun batzuk egon badaudelako, ez? Gatazka politikoa alde batetik lurraldetasunari lotuta dago, Europan gertatu izan dira gatazka biak eta estatu demokratikoetan gertatu izan dira gatazka biak, historiako esan dezakegu momentu berean edo 1960 hamarkadatik aurrera. Orduan une historikoa, gatazkaren arrazoi politikoak edo eta estatu demokratikoen baitan gertatu izanak, horrek sortu izan ditu nolabait marko batzuk konparaketarako. Eta horregatik nik uste dut askotan harremanak historikoak eta politikoak sortu izan direla bi herrialdeen artean. Gero izanen dugu denbora mahai inguruan honi buruz gehiago hitz egiteko eta zuen iritziak jasotzea ere gustatuko litzaidake, nola ikusten duzu zuek ispilu hau edo nola ikusten zenuten lehen edo nola baitea hau eraldatu den, ala ez jakin nahi nuke. Nik hau ikertu dut, baina badaude iritzi asko eta hau aztertzeko perspektiba asko ere bai. Orduan, horiek dira berdintasunak, baina aldeak izugarriak dira. Ez dakit, Belfasten egon zaretenok ikusi izan duzue, errealitate soziala oso ezberdina dela, egoera sozioekonomikoak, desberdintasunak oso potenteak direla Irlandan, hemen ere bai, baina zatiketa handiagoa dela, harresiak dituzte komunitateak bereizteko, oraindik ere harresi horiek gauetan izten dituzte, pasatu zaitezke, baina oraindik ere izten dituzte. Orduan, zatiketa izugarria da Irlandan. Hildako gehiago ere egon ziren, ere txikiago batean, 3.500 hildakotik gora, ez dakit, nolabait esateko eskala edo gatazkaren eskala handiagoa da, baina horrek ez du esan nahi sufrimendua handiagoa denik. Uste sufrimendua azkenean sufrimendua dela, eta ez da zenbakiekin neurtzen. Biktimen aldetik ere badago aldekotasun bat, 10% inguru hildakoen aldetik estatuko indarrek edo poliziak eraginda izan zirela. 10% hau badakizuen moduan orientatiboa da eta askoz handiagoa izan daiteke, kasu bietan Irlandan eta bai Euskal Herrian ere bai, talde armatu edo talde violento batzuen eta estatuaren arteko harremanak ikertuko balira. Orduan, agian 100% hori igoko litzateke, ez dakigu, baina gaur egun ditugun datuekin, eta eztabaidagarriak dira, ere bai datu hauek, 10% inguru direla bi kasuetan esan dezakegu. Eta, gero badakizue, hori berriro, harreman politikoak eta nazioarteko loturak argiak direla, ez? Lizarrako akordioan hemen Irlandako prozesua zehazki adierazten zen,
Eta gero aieteko konferentzian edo adierazpenean ikusi genituen 6 pertsonetatik 3 zeukatela harremana Irlandako bake prozesuarekin. Orduan badago hor interes bat, bien arteko interes bat, hemen Euskal Herrian Irlandara begiratzeko eta Irlandan Euskal Herrira begiratzeko ere bai, interes amankomun bat badagoela ikusten dugu. Baina egoerak berriro ere nahiko ezberdinak dira. Baina, justizia trantsizionalaren ikuspuntutik hainbat berdintasun ikusten ditut. Zer da justizia trantsizionala? Hori baino lehen, komunian daukaten beste gauza bat, estatu demokratikoen baitan gertatu direla gatazkak, eta horren arira, errelatoaren edo kontakizunaren gatazkak, metagatazka ditzen diotena, gatazkari buruzko gatazka, hori kasu bietan ikusten dugu, ez? Errelatoen edo kontakizunen arteko lehia edo ez dakit, desadostasuna, hori kasu bietan gertatzen da. Eta terminologiaren arloan ere ikusten dugu lehia hori edo gatazka hori, terrorismoa, violentzia politikoa, zer gertatu zen hemen, izan zen guda bat, izan zen gatazka bat, terrorismoa izan zen, eztabaida horiek hemen ikusten ditugu eta Irlandan ere bai. Alde horretatik nahiko esanguratsua edo nabarmena da berdintasuna. Eta, justizia trantsizionalaren inguruko berdintasunak zehaztu baino lehen, azaldu nahi dut pixka bat oso azkar, justizia trantsizionala zer den. Jakinen duzue, denok, baina, pixka bat hori argitzeko, ze adibidez, jardunaldi hauen izenburua da erreparazioa, justizia, egia eta ez errepikatzeko bermeak. Horiek dira, hain zuzen ere, justizia trantsizionalaren printzipioak, ez? Eta justizia trantsizionala giza eskubideen historiari lotutako dagoen disiplina edo subdisiplina bat da. Orduan, zer egiten du justizia trantsizionalak? Azken batean, justizia trantsizionala marko kontzeptual bat da. Orduan, trantsizio politikoetan edo aldaketa politikoetan aplikatzen den justizia mota bat edo marko mota bat da. Iraganari aurre egiteko daukagun marko kontzeptuala. Horren barruan hainbat mekanismo adostu daitezke, baina justizia trantsizionalak berez ez du esan nahi mekanismo zehatz batzuk implementatu behar direnik. Implementatu daitezke, ala ez. Justizia trantsizionala berez markoa da. Eztabaidarako markoa, eta esan nahi du, jendeak hitz egin behar duela iraganari aurre egiteko moduari buruz. Edo hori adosteko nahia implikatzen du, ez? Eta batik bat, tradizionalki justizia eta bakearen arteko oreka. Oreka nolabait zehazten saiatzen da marko hori. Tradizionalki, justizia trantsizionala trantsizio paradigmatikoetan aplikatzen zen, alegia diktaduratik demokraziara pasatzen ziren transizioetara, edo gerratik bakera igarotzen ziren transizioetan aplikatzen zen, baina gaur egun, azkeneko 15 urtetan edo justizia trantsizionala modan bezala jarri da, eta gero eta jende gehiagok erabiltzen du kontzeptu hau. Orduan, markoa ere bai, nolabait trantsizio motak zabaldu egin dira. Orduan, estatu demokratikoetan gaur egun ere aplikatzen dugu justizia trantsizionala, adibidez, kasu historikoetan, adibidez, Australian eta Nueva Zelandan indigenen inguruan eta Kanadan ere bai, martxan jarri dituzten hainbat mekanismo justizia trantsizionalaren barruan sartzen ditugu. Kanadan adibidez, egiaren batzorde bat jarri zen indigenekiko giza eskubide urraketak ikertzeko. Orduan, gaur egun ikusten dugu, Estatu demokratikoek ere justizia trantsizionala iraganari nola aurre egiteko marko hori martxan jartzen dutela. Beste testu inguru berri bat bada gerra garaietan aplikatzen diren justizia trantsizionalaren neurriak. Adibidez, Sirian edo adibidez Kolonbian, Kolonbian orain dela 7 urte bakea sinatu baino lehen aplikatu zituzten justizia trantsizionalari buruzko neurriak. 2005an justizia ipaz legea edo. Orduan, nolabait definizioa zabaldu da eta testu inguru berrietan aplikatzen dugu justizia trantsizionala. Ze azken batean da iraganari aurre egiteko markoa. Honetan ez naiz gehiegi sartuko, hor daude printzipioak, giza eskubideei lotutako printzipioak, helburuak ere anitzak dira, dizkidetasuna, bakegintza, demokratizazioa, zuzenbide estatua indartzea, mekanismoak ere mekanismo pila bat daude, amnistiak, edo epaiketak, edo giaren batzordeak,
baina mekanismo guzti hauek ez dira zuzenean aplikatzen justizia transizionalari buruz hitz egiten dugunean. Azken batean, justizia transizionalak barneratzen ditu hainbat justizia teoria, ez? Justizia errestauratiboa, erretributiboa, edo tradizionala, eta eraldatzailea ere bai. Orduan ezakit, nolabait justizia mota ezberdinak barneratzen ditu, eta mekanismo bat edo beste bat aplikatzea edo adostea toki zehatz bakoitzean erabakiko da. Orduan, ez dago formula magikorik, ez? Bale, orduan, hori izan da pixka bat marko teorikoa edo justizia transizionala zer den, eta orain Irlandari buruz hitz egin dut berriro. Ez naiz horrenetan asko, mekanismo bakoitzean asko luzatuko. Baina oro har, ezaugarririk nagusiena Irlandako iparraldean da, hori, leheno ere gainetik komentatu dut. 1988an bake ituna sinatu zuten, bakegintzaren aldeko pauso pila bat eman dituzte harrezkero, baina bake itun horrek ez zuen justiziaren inguruko mekanismorik edo neurririk integratu. Orduan, zein da arazoa gaur egun? Hainbat arazo dituzte, baina iraganari dagokionez arazo nagusia da mekanismo asko adostu dituztela, baina ez dago nolabaiteko loturarik mekanismo bat eta bestearen artean. Orduan, mekanismoak adosten joan dira, baina kasu zehatzei dagozkie mekanismo hauek. Ez dago estrategia integral bat, ez? Edo holistiko bat esaten duten moduan. Orduan, hainbat mekanismo daude, gero ez dakit, mahai inguruan, mekanismo zehatz baten inguruan hitz egitea nahi balin baduzue, hitz egin dut luzatuko naiz, ze asko daude, ez? Baina arazoa zein da? Estrategia integral bat, estrategia orokor bat adosteko zaitasunak. Eta berriro, zergatik, oraindik ere narratiba ezberdinak dituztelako, edo errelato ezberdinak dituztelako. Eta hori ezin dute gainditu. Orduan, baditugu, adostu ezin dituzten ikerketa zehatz batzuk, aurrera atera ez direnak. Gehienak, esanen nuke, estatuaren krimenen ingurukoak, edo estatuak eragindako biolentziaren ingurukoak, hainbat ikerketa aurrera atera dira, egia ikertu dute, Bloody Sundayeko edo Igande Odoltsuaren ikerketa da esanguratsuena edo ezagunena, baina beste asko daude aurrera atera ez direnak. Adibidez, Malimurfikoa edo Pat Finucan abokatuaren hilketari buruzko ikerketa. Horiek ez dira aurrera atera. Horietan, estatuak esan du, hemendik ez gara pasako. Orduan, 1985 urtetik, ari dira akordio hori, iraganari nola aurre egiteko akordio orokor bat negoziatzen saiatzen. Eta orain gozaldiz ez dute lortu. Orduan hainbat saiakera egin izan dituzte. Hemen bi ditut, 2006an jarri zuten batzorde bat martxan, zehazki akordio hau nola lortu ikertzeko, ez? Gobernuak jarri zuen, denek adostu zuten, egon gartzela batzorde bat argitzeko, nola lortu akordio orokor bat iraganari aurre egiteko, justizia transizionalaren inguruko akordio bat. Azkenean, batzorde honek 2009an atera zituen hainbat gomendio, eta, ez dakit uste dut, 50 gomendio edo hola egin zituztela, baina batzegoen gomendio bat zela hildako guztien familiei diru berdina ordaintzearena. Orduan, familia guztiek, hildako guztienak, hildakoak Irako biktimenak, talde loialisten biktimenak eta estatuaren biktimenak, familia guztiek diru bera jaso behar zuten. Orduan, erreparazioaren inguruko neurri bat zen. Eta orduan, hori izan zen, batzorde horren lan guztia ezertan uzteko arrazoia. Hori ezin izan zuten adostu. Ezin izan zituzten biktima guztiak berdin tratatu. Neurri batean, berdin tratatzen dituzte, tratamentu berdina dago, neurri batean, ze denek parte hartzen dute biktimen komisioan eta foroan, eta denek jasotzen dituzte osasunerako eta hainbat diru laguntza, baina erreparazioaren inguruan ez zuten hori adostu, ezin izan zuten adostu. Orduan, hemen bezala, hauek aipatzen ditut, hemen bezala, arazo antzekoak, justizia transizionalari buruz, arazo antzekoak dituztela azaleratzeko nolabait. Erreparazioaren inguruan lehendabizikoa eta biktima guztiak berdin tratatzearen inguruan,
Eta bigarren arazoa izan da, gaur egun oraindik ere negoziatzen ari diren arazoa edo akordioa. Fresh Start edo berriro hasteko akordioa hori sinatu zuten eta ezin dute martxan jarri. Zergatik, hainbat arazo izan dituzte, iraganak eta murrizketa ekonomikoak akordio berdinean sartu zituzten oraingoan. Orduan akordioak badu atal bat murrizketak eta austeridadearen inguruan, eta beste zati bat iraganaren inguruan. Orduan, honekin ere eztabaida handia egon da, zein punturaino nahasten alditugu bi gauzak. Baina ez da aurrera atera, batik bat, Britainiako estatuak esan duelako ez dutela nazio segurtasuna nolabait zalantzan jarriko, edo hori izan behar dela muga. Orduan, egia ikertzeko batzorde batzuk adostu zituzten 2014an, baina ez dituzte martxan jarriko, Britainia Handiak esan duelako, ez, jartzen alditugu martxan, baina muga izanen da nazio segurtasuna. Orduan horretan dabiltza, ze horrek azkenean suposatzen du oztopo bat egia ikertzeko edo mekanismoa bera implementatzeko. Eta horretan dabiltza gaur egun. Orduan, aldetik estatuaren rola argitzeko edo ikertzeko zailtasunak. Eta biak berriro daukate zerikusia trantsizio motarekin. Trantsizio hauek estatu demokratikoen baitan gertatzen ari dira. Euskal Herriko kasua badakigu nahiko konplexua dela, zebi trantsizio mota ditugu nahaztuta, daukagu frankismoa, daukagu demokrazian gertatu ziren urraketak, edo gertatzen diren urraketak, baina horrek marko honek, demokraziaren marko honek sortzen ditu nolabait prozesu berdinak. Eta berdinak zentzu honetan egiaren eta erreparazioaren inguruan berdintasun batzuk sortzen ditu. Orduan, hausnarketarako ondorio batzuk, edo ezakit, labur biltzeko, nik uste dut gutxi ikasi dezakegula Irlandari buruz, baina ezin dugulako ikasi beste lurraldei buruz. Azkenean hemen gauzak egin behar ditugu gure moduan, eta gauzak ikertu daitezke, konparatu daitezke, baina azkenean ezin ditugu modeloak, ereduak alde batetik beste batera transferitu, edo herrialde batetik beste batera transferitu. Herrialde bakotxak baditu bere berezitasunak. Eta horrek ez du, leno hola uste bagenuen, orain, uste dut ja badakigula horrela gauzak ez dutela horrela funtzionatzen. Azkenean zure erantzunatzuk eman behar duzula. Baina ikasi dezakeguna da, nolabait, edo gauza positiboa, Irlanda daukan gauza positiboa da negoziatzeko jarrera. Estatuak negoziatzen du, Irlandako estatuak, Britainia Handiko estatuak, negoziatzeko jarrera positiboa da. Beti marko baten barruan gauzak adosteko edo gutxienez mahai baten inguruan eseritzeko eta gauzak elkarrekin hitz egiteko edo adosteko. Inklusibitatea, neurri berdinean, eta aldi berean, Irlandako kasuak ere nolabait erakusten digu negoziatzearekin ere ez dela aski. Hemen ezakit batzutan bukatuko dut orain, baina batzutan entzun izan dut, hemen igual estatuaren negoziazioa izango bagenu dena gauza guztia konponduko liratekela, eta hori ere ezagia. Horri ikusten dugu Irlandan. Prozesuak alderatzen balin baditugu, Irlandan badago negoziazio hori, badago negoziatzeko jarrera, baina hala ere zailtasunak dituzte. Orduan, adibidez egiarekiko, erreparazioarekiko, zailtasunak dituzten. Orduan, hori importantea izan daiteke, esertzeko eta hitz egiteko, baina agian ez da nahikoa. Orduan gauza biak kombinatu behar direla uste dut, eta hori da atera dezakegun leziorik nagusiena. Eta gero hitz eginen dugu lasaiago, zerain zora demorare. Eskerrik asko. Orain, zuena da hitza, ea galderak edo komentario dauzkazuten. Estela gero dokumentala da gero. Ez daukazute galderarik, nik badauzkat pare bat komentario. Lehen azpimarratu duzu eta Irlandako berezitasuna, Ipar Irlandako berezitasuna eta bereziki hori nabaritu egiten da Belfasten da komunitateen arteko separaketa baita fisikoa ere bai. Alegia badago segregazio urbano fisiko bat
eta hori Indialog dokumentalean modu oso argian ere ikusten da, ez? Noski, horrek daukan ondorioetariko bat da, besteak beste, komunitate bakoitzak badaukala bere nortasuna, bere izaera, bere memoria propioa, bere memoria lekuak ere dauzkala, eta horrek dauka beste ondorio bat, eta da, relato partekaturik ez dagoela. Relatoak ez dira aman komunean jartzen, baizik eta bakoitza daukala bere relato propioa, ez? Hori alde batetik. Beste aldetik, ikusten badugu justizia transizionala nun aplikatu den, eta hartzen baditugu adibide gisa, bai Ipar Irlandarena eta bai Kolonbiarena, ohartzen gera aldi oro negoziaketa baten ondorioa dela eta prozesu bilateral baten ondorioa dela. Alegia, negoziaketarik eta bilateralitaterik ez dagoen tokietan ez dago benetako justizia transizionalik. Eta diferentzia nagusietariko bat Hego Euskal Herria eta Ipar Irlandaren artean, eta preseski Hego Euskal Herriko bake prozesua deitu badaiteke, dela unilaterala, preseski, eta ez dela negoziaketa politiko baten ondorioa, ez? Eta orduan, horrek agerian uzten du justizia transizionala osatzeko eta implementatzeko gaitasuna, modu batean edo bestean indarreman politiko baten ere ondorioa dela. Alegia, erakunde armatuek erabakitzen dutelarik beraien armak bertan bera uztea, eta negoziaketa prozesu batean sartzea, hor indarreman bat sortzen da, konzesio mutuak daude, eta justizia transizionalea horren baitan sortzen da. Ez dagoelarik, justizia transizionalak ez dauka biderik, ez? Eta ikusten ari gera, hori batez ere Hego Euskal Herrian, ez? Eta aurreko hori lotuta, nik esango nuke, konparatuko banu Hego Euskal Herria eta Ipar Irlanda, batez ere elkarbizitzaren aldetik eta memoria konpartituaren aldetik, agian Hego Euskal Herrian gehiago aurreratu dela, eta aldiz gainontzeko elementu guztietan, bai negoziazio politikoetan, bai presoen aferan, bai biktimen kontuetan eta segurazki Ipar Irlandan gehiago aurreratu dela, presoski negoziaketa eta bilateralitate hori egon delako. Ez dakit nun aurreratu den gehiago, baina nik uste dut horrelako gizarte zatitu bat daukazunean eta gauzak iraganari aurregin nahi diozunean, hainbat eredu jarraitzen aldituzula, ez? Jarraitzen alduzu eredu bat non narratiba edo relato bat nagusitzen den, hori da modu bat. Beste modu bat da errelato guztiak berdin mantentzea, baina baldintzak sortuta errelato guztiak onartuak izateko, bakoitzak bere errelatoa dauka, baina denak dira onartuak, errespetuz, edo hirugarren bat da errelato berri bat sortzea, ez? Orduan nolabait besteak integratu errelato berri horretan. Ez dakit zehazki Euskal Herria nun jarriko nuken oraintxe bertan, baina Irlanda bigarren kasuan dago. Errelatoak ez dira aldatu, ez dira inolaz ere aldatu eta muturrekoak jarraitzen dute, muturrean, baina baldintzak sortu izan dituzte horiek errespetatzeko. Oraindik ere arazoak dituzte, baina gutxienez errespetatzen dira sentsibilitate politiko ezberdinak daudela. Orduan, hori da aldea, ez? Aldea, ez dakit, oraindik ez dakit ze bide jarraituko dugun hemen egia esan. Badaude hainbat iritzi, baina ez dakit zein izango litzatekeen komenigarriena, posibleena, ez dakit errelato berri bat sortu daiteken ala ez, baina Irlandak hori egin du. Oberena da, ez dakit, errelato guztiak errespetatzen dira, baina azkenean ez dira mugitzen, azkenean iragana hor daukate eta ez dute aurrera egiten. Ez dute, neurriak adosteko arazo pila bat dituzte. Gero, justizia transizionalari dagokionez, epatu duzu ezin dela estaturik gabe egin, edo, hemen unilaterala dela prozesua, hori egia da, baina justizia transizionala modu askotan ere egin daiteke. Nik uste dut estatua behar duzula, informazioa daukatelako, justizia manperatzen dutelako, edo justiziaren eskumena daukatelako, neurri batean behar duzu estatua, baina justizia transizionala ez da bakarrik instituzioetatik edo goitxitikan egiten den zerbait, ez? Gizarte zibilak ere egiten aldu, edo neurri batean, hemengo instituzioak ere egiten aldute. Orduan, alde horretatik nik uste dut aurrera pausoak eman daitezkela naiz eta estatua horrez egon. Erabateko prozesua egin daiteke justizia transizionalarako prozesu bat estaturi gabe, ez dakit, baina estatuarekin ere zaila da.
zer da erabateko prozesu bat? Noiz esan dezakegu gizarte bat adiskidetu dela? Noiz daukagu egia? Noiz daukagu erabate demokrazia? Orduan, ezakit zein purturaino esan dezakegu hori bete dela, baina Irlandan adibidez, estatua hor dago, eta ez dute bete ere, arazo berak dituzte. Orduan, nik uste dut beste aukera batzuk ere badaudela justizia transizionala egiteko. Eskerrik asko.